Arratoien izurriteak arazo izaten dira leku guztietan. Herritarren kesarik gehienak horren inguruan izaten dira. Karraskariak leku guztietan daude eta horien izurriteak kontrolatzeko orain arte erabili diren sistemak beti izan dira biozidaren bidez. Hau da, venenoak erabili izan dira karraskariak kontrolatzeko, arratoiak kontrolatzeko. Eta orain sistema horrek ingurumenari kalte egiten dionez, ze horrek astarna, pestiziden astarna busten dauelako, orain dela denbora batetik ona hasi dira sistema mekanikoak erabiltzen. Gu Elezalden, orain dela urtebete eta piku, hasi ginen sistema bat, sistema mekanikoa ipintzen, eta ikusi dugu eraginkortasuna handia izan dela. Sistema mekaniko hauek, hori pipeak edo monitorizatuta daude, giliotina modukoak dira, estolderian sartzen da eta arratoiak azpitik pasatzen direnean, orduan jauzi egiten dau hori giliotinak eta hil egiten dau. Gaur enpresarekin etorri gara eta ipini dugu makina bat estolda batean eta ikusiko dugu horren emaitzak hemendik hilabete batzutan. Estas patas son flexibles, se abren y se adaptan al tubo, ¿vale? Por aquí están las púas. Estos son los dardos que lanza, ¿vale? Cuando pasa la rata la detecta y dispara, ¿vale? Y estos son sensores de temperatura y de movimiento, ¿vale? Que tiene aquí. Los sensores de temperatura y de movimiento. Entonces la rata pasa por aquí, la detecta y ¡zas! Horrela, gero urarekin arratoiaren gorpua badoa estolderiatik. Horrek eragiten dau ez egotea biozidarik estolderietan eta gero ibaietan eta hori. Enpresa hilabetero pasatuko da makina funtzionatzen dauen ikusten eta horrez gain badauka GPS sistema bat eta eurek enpresan bertan egiten daurie makinaren funtzionamenduaren kontrola. Horrela kontrolatuta daukagu zenbat disparo egiten duen eta zenbat arratoi hiltzen dauen. Modu horretan izurritea modu batean edo bestean kontrolatuago egongo da biozidak erabilita baino.